Aupa, arratsaldeon, gaur ostirala. Eta ostiralean, batzetik atzera begira jartzen gara, astea nola joan den, eta aurrera begira ere bai, asteburuan zer datorren, ez? Gaurko hitza ere horixe izango da, oraina. Zergatik? Oraina delako zubia, iragana eta etorkizunaren artean. Iraganari begiratuko diogu bai garai batean, gaur egun ez hainbeste, baina garai batean itsasoan lanean eta itsasoari begira itsasorako eta itsasotik datorrenerako lanean aritzen ziren emakumeez ariko garelako. Baina etorkizunean ere bai. Eta etorkizunari begira, hortxe ikusi ditugun argazki horiek gehientsunak gaur egun nola ateratzen ditugun segapotoarekin, ezta? Eta segapotoari begira ematen ditugu orduak eta orduak. Etorkizunean gazteek ala ikusten aldute bere burua teknologia honi kateatuta. Horretaz ere, ariko gara gaur, ze gonbidatu sorta ederra prestatu dugu horretarako. Aurrena, Labairu Fundazioak atera duen liburu horretaz ariko gatzaizue, geube bagara itsasoa, hori aldarrikatzen dutelako, itsasoaren inguruan lanean aritu diren hainbat eta hainbat emakumeek, eta gerora The Future Game, gaur arribeko ingelesa berriz ere proban jartzea egokituko zait, eta ez dakit bat lotxa gorrituta ere ez garen aterako, baina horixe esperimentu bat gazteek bizitzerik ba aldute teknologiarik gabe horretaz ere ariko gara, eta azkenik gaur ostirala izan da, zinema kontuak Ander Barinagarrementeriarekin, eta badakizue bihar zer ospatzen den, ezta? Goia sarien banaketa aurreratzen dizuet, Ander ez dela bakarrik etorriko, Pakorekin etorriko dela. Gogoratu non topatuko gaitu zuen, Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.a. Geube, bagara itsasoa, horixe baietz, beti pentsatu izan dugulako, itsasoan gizonak dauden bitartean, emakumeak portuan egoten direla zain, baina zain zeuden bitartean lanean ere ari zirela noski, ze segurazki itsasoaren uztarik, itsasoko arrainak ez ziren gurera helduko emakume horiei esker ere izango ez balitz, eta hain zuzen ere hori aldarrikatzera dator liburu hauxe Geube, bagara itsasoa, Labairu Fundazioak atera duna, eta Laxeba Akaitzek Amiruaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuzero horri zara egilea, eta zuzero horri aritu izan zara, Isaura Piñeiro bezalako, beste 20 bat emakumerekin, Isaura, arratsaldeon, eta eskerrik asko zuri ere etortzeagatik. Ze esaten ari gara, ezta, Akaitze, aldarrikatu beharra dagoela, hortxe, denbora askoan, urte askoan, nahiko oharkabean pasa delako emakumeen lana, beste esparrutan bezalaxe, baita itsasoarenean ere, ez? Bai, ez da itsasoko kontua bakarrik, ez da gizarteko beste arlo batzuetan bere holantze pausa da. Bai, itsasokoan igual nabarmenagoa da, itsasoa beti gizonak aslotzen dugulekon, ez da? Gizona, arrantzalea gizon modun, eta, arrantzaleak gizonak izan dire, holantze izan dire. Baina, klaro, egia da, arrantzan joan aurretik, eta arrantzantik etorrita ostean, behar gehienak gero andraskoak egiten da bezala, orduan, euren ogibide pilo bat dauz, horregaz lotute, zeregin pilo bat, eta zikeran bere, horredana, jenteak ezetutea, eta purbet, orain arte uki ez da ben ikusgarritasun hori emotea izen da lan honen helburua. Labairu Fundazioan aurretik antzeko lan bat ere egina bazenuten bendejeren gainean, ez? Batzerritik Bilbora, batez ere Ribera Azokara eta Salmentara etortzen ziren emakumeekin eta behin haren arrakasta ere ikusita, pentsatu zenuten beste hainbeste ere merezi zutela, ez? Itsasoko emakume hauek. Bai, holantze da. Egia esan behar da, Labairun, guk udalakaz eta egiten dugu behar asko, eta, holan suerta dalako, aurreko urteetan askoz begaiau landu dugu beti, baserri munduan, nekazaritza, beltzaintza, hartzaintza gazlotutakoa, ez da, soloa, baina itsasoa auki dugu horra purbet, orain arte ez daku kuadra hori lantzea. Eta geuretzako bere, neutik hasita, esan behar dut, hor deskubrimiento bat izan dela, ze, neskatilak banekian figura hori existitzen zala, edo sareginak ezetuten doguz, baina
enpakadorak egozandik nik enekian. Nik neronek ere ez, ni neroni lehorrekoa izan da, baina horixe empakadora izan zarela zurte askotan, Isaura, empakadora edo paketegileak zer egiten zuen ba? Paketegileak ez. Paketegilea ez alda, ez? Empakadora bai, baina empaketatzailea ez. Orduan gure zuzentzaiei herri eta egingo diegu. Ez, empaketadora. Empakadora. Bai. Vale. Zezuek zileten nolabaitere arduradunak, behin itsasotik arraina ekarri, eta hori salmentarako prest jartzen zenutenak, ez? Ura dana antolatu, txukundu, eta egoki jartzen zenutenak. Hori da, pixa, aparta, porque, claro, zuek lehatza esatetza zue, 4 kiloku, 3 kilokuai, eta kilo erdikuai. Eta ez hori dana zailkatuen birde, separen birde, pixan birde, eta, claro, ja gero dana epinibizu bentako preparata, arratzaldeko goxeko zeiretan izaten da benti. Orduan, gu gabaz etxen du biharra, hotza, zeurixe. Ordu txikitan. Bai. Dena esan duzu pixatuta, baina segunago hainbeste urteko eskarmentuarekin, askorik pixatu bere, begi utxarekin jazuk igerri bai, 4-5 kilokoa dozen batekoa den legatza hori? Amen, eskutan. Eskutan? Bai, baina aiaten da sasoi bat, por ejemplo, lupinak, diro askoko arrainat, 3 kiloko izan, ero bitze 800 euki, ero bat eta 800 ez da balixo bardin, orduan enbizu horre pixa. Daz batzuk hor pixa. Bai. Eta gero txukuntze, bestela erostera datornak ere, begitatik ikusten duarek, eta harentzat erakargarri izateko, badana ondo txukun, ordenatuta eta dotore jarri. Bai, eta guk esparru separaten ondo, esparru apartaten ondo hori arrainoi, gero erostearune, esatetzan armadoria izu, hone pieza salduztazuz, baina hori eta besti zeukan hori pixuoi, osake. Eta orduan herri eta Isaurari. Geuri, ero, bai. Edo dana dalako ari, ez da? Zezuk esan duzu, karo, 5etarako, 6etarako prest behar zuen, gura erostera zetorren arentzat. Eta hasi? Hasi, bai, isaleik arratzaldeko 4etan, 5ak, 6ak, segun armadorik epintxezku guri ordu, ze ordutan bajabi gazen, eta ez dakixu zemat ordu tardako zuen deskarga bako txin. Porque, claro, txalopi ekarri lehike 1000 kaja, 3.000, ero 5.000 kaja. Eta haiek danak ordenatu. Eta horre danak preparaen bizu. Eta ez dakixu, 3 ordu egongo bazaz, ordu 2, ero 5. Claro. Eta zuk itxasoan ez zenuen lan egiten, baina lonjan egiten zenuen, baina claro, lonja ere bada itxasoaren jarraipen bat. Azken finean, azkenean itxasoan bakarrik ez dago arrantza, ez? Itxaso inguruan ere bai, eta lonjan eta burura datorkigu lonjan nahiko toki hotza izaten dela, ezea ere bai, ez? Izotzarekin eta antxibiltzen zaretelako atzera eta aurrera, eta horrek ere osasunerako ez du, ona behar, Isaura. Ez behatu. Ikustezu arrainak zelan izta zen zelkatute, hortxe, eta klar, zuk espazue pintxen hori, eta lonjirak hauela, baina eske hori ondala urte bitxik aurre, ondala urte bitxik, baina harinaua ez eguan lonjaik. Zan, bodega txikixak ez jarleko bat, ez dutxa bat, ez komune ganorazkoik, ez eguan... Eta gainera hasi, gaztetan hasi zinen, Isaura. Zenbat urterekin? 14 urtea. 14 urekin, eta negar saio bat ederekin dakoa ere, bai, lehenengo egun hartan. Bai, lehenengoko egune, bai. Akordatena, amak ez aztan, zer zuzetxea, ikastea zuzuta? Ikastea? No. Enu ikastea. Eta hasi nintzen, jo nintzen biharrea atxaketxen ban hortxe enpresan biharra, itxosun, eta hortxe enpresan hasi nintzen. Eta lehengoko egune, 7 ordu ere ingen biharra, 2000 eta piko kaja. Neu 14 urte. Non sartu naiz pentsatuko zen? Zaten hori, aian itxan itxan, ni enugexa biharrea. Baina etzen unitza betez, ez zen bat urte? Horrengoko unin, eta ondala gitxirarte. Orain dela gutxira arte eman dituzu horiek, ze gaur egun berriz lojan ere ibili bazabiltz, baina oraingoan gidari. Hain zuzen ere, lanbide horren berri emanez, eta jendeari hori ezagutzera emanez, hortxe egiten dituzue bisita gidatuak eta norro beto, hango berri emateko zuze horri baino, han emandako ordu guztiekin ura inork baino beto ezagutzen duzulako, ez? Bai, hasi ginen gia turistiko bez, da geure biharra erakusten. Juten ginen kongresuta beti esatezkun diversifikazion. Eta egon ginen ikasten, beste lagun bat eta neu, egon ginen ikasten, eta antxasi ginen umiai eta etorten dan jentiai erakusten, zer dan biharra etxe, zelanik etxen dugu biharra geu, neskatile, zer dan isati neskatile, eta zer dan sari konpontzaile.
eta erakustetzau pixkat zelanik etxendan benta fiktizio bat etxetzau, erakusten geure biharra eta matriarkau. Matriarkadua, Bai, hortaz porque ere gizona juten zin itxosa, baina gero etorten zin etxea eta... Eta hor moldatzen zineten Bai. zuek. Ze esaten ari gara ez da, azkenan Isauraren lanak, hor segitzen du, era batera edo bestera, baina zuk hitz egin duzun emakume askotan, ofizio desberdinak ere aztertu dituzu eta horietako batzu gainera galduta ere badaudenak. Bai. Bueno, bizimoduak aurrera inala gere, aurrerakuntzak eta badatoz, eta arlo honetan bere, ofizio batzuk bidean galdu dire, eta beste batzuk ondino egon dauzen arren, basareginek eta kasureko, gitzi batzuk, baino ez dire lotzen. Neskatilak eurek bere, berme ondagoz lau bost, lekitxon dago ja bakarra, ze, klaro, lanbide gehienak bajurako arrantzagaz lotuta dauz. Eta gaur egun, bai, ondarrun kasureko alturako arrantzak arrastrekoak deko garrantzi gehiago momentu honetan, eta bermeon bere bajurakoak, gero eta gitzi, hau lekitxon txalupa bakarra dau. Orduan, holantze doa. Eta hori bide batzuk... Eta hartuko duenik ere, ez, Isaura, ze, karo, zuek entzun da, jende gaztearen ere oso erakargarria ez dela ofizioa. Problemire ez dakauela soldata fijoik. Ez daukazue soldata fijoik. Eta baldintzak ere alako modukoak. Ez da soldata fijo. Orduan, zein etorrikora biharrea, zuri espatzua seguraten. 600 euro, ero 500 euro, ero 1000 euro, ez da. Ez da, orduan, gatxera baten bat etorti geure biharra etxe. Eta gaina be, igual etxezu, gabe baten, ero arratzaldin azteza biharrin, eta hurrengoko goxe arte biharra. Igual etxezu 14 ordo biharra. Eta igual hurrengoko unin itxebez eta hurrengoko unbez. Baina gero urruna berriz, segidan, aste guztian, makina bat ordu sartu. Eta hori pasaten gakon, zare konpontzaiai bebai. Zare konpontzaiai bebai. Traine, aportutera karrenien, igual 14 ordo, 15 ordo aur, moia gainin, josi, hurrengoko unin eruteko zari. Bestelek ezin jabe arrantza nahi. Eta gero igual aste guztin Claro. Eta pentsatzen ari naiz gaur egun emakumeen lan munduan atzematen diren hainbat arazo, batez ere itsasoaren kontuetan oso nabarmenak izan dira arazoiek, ez? Ta burura datorkit kontziliazioarena. Ze kontziliazioaz ari garenean, claro, senarra edo bikotea edo dena delakoa itsasoan, denbora luzean, etxean ama bakarrik, egin behar aipatutako lan horiek, gehi etxekoa ere zaindu. Eta nola moldatzen zineten nolakotan, Isaura? Molda. Azkani moldatzen zaz, nire gizona itxosun eguan, eta umi txikixe zinen, egoten zan, 3 hilabete itxosun. Orduan ez eguan telefonoik, ez eguan xebez. Eta eguan kabina bat, eta antxe mainero guztik egoten zin kabinan, zain, etxekukin eta berba etxeko. Eta zer zelan izaze ondo, umik ondo eta bai, zezango tzazu. Claro. Beran, aman etxin Irlandan eta Eskozin eta zezango tzazu, handik ezin barreik etorri. Dana ondo, perfecto, nire gurasuk eta ondo, bai, perfecto, dana ondo. Danak ondo. Baina antxe Isaurak guztian lanean eman, 6ak aldera ja arrain guztia saltzeko prest jarri duenean etxera, eta ordu antxe etxekoak martxan hasi, eskolara joan behar dela edo bestea. Eta horre pentsatzen dut garrantzitsua zuen artean jositzen duten beste sare hori. Ez arrantzarakoa, baizik eta zuen arteko gaur egun sororidadea edo deitzen dugun hori, ez? Emakumeen artean, zuen artean elkar laguntzearena, ez? Hori ere igertzen zen, ez? Bizilagunak umeak zaindu, eta... Bai, holantxenek ibiltzen ginen. Gu ni neukan neska bat behian, eta neu juteko biharrea, behiko neski altzaten zen geure txalota, neu biharrea juteko, eta gero, etorten itxanen biharretik, umi prepara, armoso emon, erunik astola, baskaxe prepara, zoramena, baina, bueno, hamen txegaz, Esan dugu, Andraderrak. Bai, hoxe baietz, eta bain hitz egingo dugu hortaz, akaitzek esan dugu, elkarrizketa makina bat egin dituzula, 20, ez? 3 belaunaldiko emakumeak dira gainera, batetik dagoeneko erretiro hartutakoak, ez? Besteak gaur egun ari direnak, eta orain hasi berriak ere bai. Bueno, hasi berriak gitxienekoak dire, baina bai, hasi berriren bat ere, bai. Ganera, Luzaroan behar fijo baten, farmazia baten beharren ibilitakoa, karrera dun neskatoa, Santurtzikoa, baina bere aita arrantzalea zan, orain nebea bere arrantzalea da, eta berak denioen moduan, berak etzetik bizi izen dago hori, eta saltoa eman dago, eta arraindegi barri betzabaldu dago Santurtzin.
Bizkaiko kostaldea zeharkatuko zenuen ez, gehien bat Santurtzi, Bermeo, Lekeitio, Ondarru, horrezek laurek, portu horiek, eta pentsatzen dut baina herrira joan da ere pistak berehala emango zizkizutela non topatuko zenituen emakume hauek, zazken finean herri guztiak ere jakin badaki, ez? Esan nahi dute realidade hau, herri haietan bada ezaguna, herri haietatik kanpoko ontzat da ez ezaguna. Ja, esan behar da, gaur egun euretan herrietan bere gerota ez ezagunagoak direla, Ze lehengo egunean, aurkezpen egunean suertausan anekdota bat, liburuan parte hartu dagoen neska batek, arrantza mundutik datorren neska batek, berak ezekien neskatila zer zan. Ze Ondarrun ja neskatilak aspalditik galdute dauz, ezta? Ordune, esan gure dut, ja transmisioan neten bat egonda. Bai, momentu egokian etorri dela liburua jakinda, hau denak biltzen ez bada, gero galtzeko arriskuan ere badagoela ez dakituria hori. Zuk elkarrizketa horiek egin dituzu, liburu honetan bildu ere bai, baina YouTubeen, gaur egun ere YouTubeen eta alakoetan ere egon behar delako, dokumental sorta bat ere prestatu duzue, ez da, lanbide bakoitzaren gainekoa, eta bertatik hartutakoak dira orain entzungo ditugun hitz hauek, zelen aipatu duzu Isaura, matriarkatua zer dan, kostako emakumei beti izaten zaizue karakterrekoak zaretela, jario handia daukazuela. Izan dira, izen dire, bai. Baina ikus dezagun zure kideek ere zer esaten duten matriarkatuaren gaine. Atabizu kontu, arrantzale batiaz eskontzeza zenin, paper bidakazu zela itxeko. Zeuri eta zeure zen arrana. Arlo guztixeta, Arlo guztixeta. Orduan ez da badixo, negarrain, ez. Aurrera behar da eta kitxo. Eta emakumin papera gorra da, oso gorra da. Aurrean bitzazuna gauza guztiai. Zeutzeko orale karga guzti, etxeko konto guzti, umin problema, arazo guzti eta karga zenak, hileku baiaten bagatzu ere, espagatzu zueldu geletzen gatzune, zorrak ordainu bibari. Matriarkadua izan da beti. Eta benetan izan da? Bai. Zer zeuek aukidozue ardurea, ez da, bai etzeko? Bai, gizonak pentsaten genduen itxasora jutia zeba nahiko bela. Orduan hanrak hartzen ardura guztia. Zenbateko arrazoia daukaten Isaura, zure lagunek, Ya lo creo. Ya lo creo. Ya lo creo. Hoixe zan matriarkatua. Eta hori egixera, Ni akordatena beste lagun bat eiban olako kardala bideo bat eiban olako korto bat, eta galdetuztania zelanik eruten eban hori, eta esaten etzan, babeatu nire gizuna, etorten da, baraz, 3 libreta, 4 libreta, bankun diru bara erospara, haziendako paperak enbibari, esparien bir, ni puñetera idea. Zuek ofiziok 11 zenituzten, ez da, pakete egileaz gain, esan dugu ez, gestorea, administradorea, iaia bankeroa, ez? Enfermeri, de todo. Enpresari. Dana, gut dana txengen duen. Dana. Eta gogorrena zertzan Isaura? Gogorrena, igual gizona torten zanin itxosotik eta, hau eizuala, bai, txartoala. Igual hori izan duen, zeuken bizan duen. Claro. Igual gorrena, igual hoxe. Eta oberena, zuen arteko elkar laguntza hori? Bai. Azkenean Nik dena familia da bat ere... azpimarratuko neuke, eurek danak aukidabela oso bizimodu gogorra, eta hori oso ondo ikusten da bidean, baina danak esaten dabe euren beharra gustora indabela, maite izan dabela. Arro daudela, eta oso arro, bai, dagozala. Orduan, hori bada... Bai, ze lanbide bat baino gehiago azkenen bazan bizimodu bat filosofia bat, ez? Iaia bizitzeko modu bat, ez? Bai, eta ganera, eurek aurretik olantze ezagutu da, ez da, guru snaiperak esaten, ez da, guk olantze ezagutu dugu, eta olantze indogu geuk bere, zer gertatzen da, emetik aurrera holan ez dela izango. Ez, zesan duzu, lan baldintzak ere ez ziren, egokienak eta gaur egun aurrera pentso batzuk izango ziren akaso, askorik ere ez, baina aurrera pen horiek ere nola iritsi ziren. Zuen artean borroka egin da, ez? Eta ondiokan. Hor gabiz geure gaxotasunan gora bera enfermedades laborales, on parlamenture ostaberure, eta ez daki hau onartuko bara bera ez, eta gero koefiziente redutora gizona bakarra eta guk ez, eta bara ziru lau gauza hor gabi borrokatzea. Zuen arazoiek gizonek pairatu izan balituzte, behar bada konponduta egongo liratekela, ez? Baina emakumeek pairatutakoak zirenez, presazkoak bintzatet zirela, eta hortxe, beti bigarren maila batean. 2001-etik gabiz, horren arte. 2001-etik. Ja, ota bi urte. Eta ondiokan, hortxe gabiz. Eta bendikan hortan. Borrokan.
Baina harro, lehen esan dugu, egindakoa eta gainera egindako horren berri izateko halako lanak baldin badaude, belaunaldi berriak ere etorri eta ezagutu dezaten, ze askotan esaten da ezagutzen ez duguna ezin maitatuko dugula. Zuek maite zenuten, baina ezagutzen ez dutenek ere hemen dute tresna. Hori holantze da, ezagutu ezik, eta horrez aitzik lehenengo eta behin, era honetako beharren helburua hori da, ezagutaraztea eta horreri ikusgarritasuna. Emotea jenteak jakin deien andra honek existi duten direla. Bai, badirelako hamaika kontu behar bat ezagutzen ez ditugunak, ze Maria Luisa Morenoren berri inor asko ez du jakingo, baina emakumezkoak ere egon badaudela. Inor aitzindaria izan bazan, horixe izan zen. Maria Luisa Moreno, santurtziarra armintzara eskondua, eta hori zen zen, estatu mailan, ez Euskal Herrian bakarrik, arrantzale moduan, behintzet orduko egunkarietan eta agertzen danetik, arrantzale moduan lehenengo emakumea. Eta patroia ere, bakanetakoa. Bai, urteetan, bera beharrean hasi izan apurbet denpora laburrerako, baina, gero ikusi eban, itxosoko mundua, etxean josten, zebera jostun esan isetez, eta etxean josten egotea baino emonkorragoa zala, ez da, itxosoko, eta danak esate utzen, baina oso gogorra da, itxosoko mundua, eta esaten eman, baina gizonek egiten badebe, neuk behingo dut. Eta, segidu eban, eta Espainiako lehenengo patroia izan zan bera. Bai, horri ikusten da ere askotan banaketa hori ez, gizonak itsasoan eta emakumeak portuan, horrela izan beharrik ere etzeuela, aukerak gutxi zeuden, noski. Bai, baina orduan ere, izango zuen berak arresiak gainditu beharra, ez? Ez dut uste gero beste inoke jarraitu dauenik ez. Izan ere gehien batzuek portuan. Eta portuan zeinek agintzen zuen emakumeek, edo orduan ere bazen uten gizonen bat emakume guzti horien gainean agintzen. Ez, adar, hain haintzen ban armadorik, txalopan jaui, baina berak edikoan arduradun bat diarrentzai esaten gentzana, eta berak diarretxeskun beste guzti, eta berak esatezkun, hau arraina preparan berde, hause bestien berde, zuko naxe, zuko raxe. Baina arek izana, benetan aginduan martxa eramaten zunak zein zan? Geuk, generalin bai. Bai, bakotxak baek isen noa junbizan eta zerren biban orduan ez duguki. Eta gizonakinen jo biharra, sekulo ez dugukin isilako. Ondo moldatu izan zaret. Eta herriaren aldetik aitortza ere jaso izan duzuela uste duzu Isaura? Gehixago behar, ez? Bai. Aber, ez geu, danok. Ni pentsatzen dut emakumi beti izan gazela. Hor, monumento bat, behatu. Ontxe monumentuk esan da. Ondarron dakau hiru emakume, dakau olako rotonda bat, eta daz hiru emakume. Eta eraz, enbakadorik, daz, sari konpontzaili, eta eran eskatili. Behatu zelako haintzakotzat hartzeskun, ondiokan inaugura baitala. Eta ondala, 15 urtero einera. Baina hauteskundetarako inauguratuko dugu, badakizu baina inaugurazioak eta hauteskundetarako. Baina pasaria hiruero, eta handa inaugura baik. Bueno, esan dugu, iraganari begira, arruz zaudetela egindakoaz, etorkizunari begira, kezkatuta, lehen esan dugu, erreleboa hartuko duen gutxitxo dagoela. Etorkizunen nahiko baltz pintaten dabe danak. Horretan danak datoz bat, edadekoak, gazteak, eta bajurako arrantzaren etorkizuna ez da bapere, gerota leku peskeriak eurek bere gerota murriztuago dagoz, kupoak dauz, momentu honetan krisia bere, krisi batetik urtetan gagozala pandemia kontutik gero etorri zan gerrea, dieselaren presioa, eta, itxosontzia bakarrik urtetea, jakin barik arrantzarik ekarriko, arrainik ekarriko dozun, edo ez, horre danak ez da laguntzen. Akaitze ze irakasgai atera duzuzuk lan honetatik? Behitzu, ninaz, andra guztionen lafan numero 1, benetan. Txapela kentzeko moduko andrak dire, zelango adorea, zelango indarra, bizimoduari aurrera tarateko, eta nitzako dire, eredu, jarraitu beharreko eredua. Ni oso eskertutan hau, orkezpen egunean bere esan eutzen, nitzako placer bat izen da proiektu honetan parte hartzea. Esan duguna, haien berri jakin nahi duenak, geube bagara itsasoa, batetik liburu formatuan, eta bestela dokumental horiek ere sarean ikusteko moduan. Eskerrik asko, biei ere etortzeagatik, Isaura, eskerrik asko urte horietako lan guztiarengatik, eta hain jatorraritzagatik, eta ondarrutarra hots dotore hori ekartzeagatik, ze hori ere bada lan honek daukan beste bertuteetako bat. Horrentzun daitekela, holako euskera aberatsa, zuen doinu berezi hori, eta eskerrik asko matriarkatuari ere usteagatik, eta borroka egiteagatik zentzu guztietan.
Eskerrik asko. Bejo Zeuri, naizela. eskerrik asko Urko. Larogei obra baina hogeiago biltzen ditu Joan Mirori eskainitako erakusketak. Guztiak 1920, 1945 artean eginak dira. Bi data horiek garrantzitsuak dira Kataluniako artistaren ibilbidean. 1920an Paris ezagutu zuen, pertsonalki eta artistikoki markatu zuen urtea, eta 1945an Bigarren Mundu Gerra amaitu zen. Entre las numerosas pacientes que traté durante aquellos años, Rosa Teresa será seguramente la más interesante. Dicen que los músicos son ciervos heridos. Rosa Teresa es un nombre mortaja. Yo te voy a llamar Piedra. Ay, tarara loca, mueve la cintura. Manolo quería que la llamaran Yasmín. Mi nombre es nombre de flor. ¿Se llama usted Manuel? Yasmín. Todo el mundo la llamaba la tarana. Esan dizuet ez da, gaur iraganaz hitz egingo genuela, orainaz, baina baita etorkizunaz ere, eta etorkizuna nolakoa izango den, dagoeneko urte batzuk ditugunok, ez dakit asko esaterik izango dugun, baina hoberena izango da etorkizun hori biziko duten gaztei, eurei entzutea, eta horregatik, Paula Jimeno, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ariketa hori xebera egin duzuek The Future Gamen, ez da? Etorkizuna nola izango den irudikatu, zer eta gazteekin eurekin. Hori da, bai. Gure proiektua, The Future Game proiektua gazten ahotsa batu nahi ditu, eta ahots horiek etorkizunaren inguruan, ez? Uste dugu oso garrantzitsua dela etorkizun hori irudikatzeko eta etorkizun hori sortzeko gazteon ahotsa kontuan izatea, eta, horretan jarri gara, justo azkeneko edizionetan teknologiaren inguruan. Hori da, eta horregatik sortu duzu, orain ikusi dugun plataforma bat, ez da? Azkenean, The Future Game zein dan. Eskribatzeko, uste dut, plataforma bera nahiko argigarria badela, eta esango dugu, badela hau esperimentu bat, ez? Orain irudietan ikusten ari garena, pista bat ere ematen digulako, irudi aldetik ere zenturekin, zegairekin jorratu nahi duzuen, hortxe ikusten da bakuna BBK-ren eta DOT kooperatibaren eta badalaben elkarlanetik abiatutako esperimentua dela, nun gazteek hausnartzen duten hainbat gairen gainean, etorkizuna bai, baina etorkizunari zertan gauzatuko den, besteak beste dibertsitatea, klima larrialdia, osasun mentala, edo kasu honetan, hirugarren edizio honetan esan bezala, teknologiarekin dugun menpekotasuna. Bai, harremana orokorrean. Bai, baina harreman hori ikusiko dugunez, gehien bat menpekotasuneko ere bada, ze gazte gehienek aitortzen dute, teknologiarik gabe bizitzen ez luketela asmatuko. Ez, uste dut gazteok argi daukagula gure bizimodurako teknologia, gure mugikorra, gure ordenagailuak beharrezkoak direla, gure sare sozialak, gure informazioa lortzeko gure harremanetan mantentzeko ez, edo berban jarraitzeko, gauza berriak ezagutzeko beharrezkoak direla, eta badakigu hori holan dela. Alanda guztiz ere, menpekotasun hori ikusten dugu eta gure helburua bada, gure esaten doanean beti nago belaunaldi baten. Zu bazaudelako tarte hortan, zeko gaztezari garenean esaten dugu askotan txistea, ez? Gazte txartela kendu ezkero, ja ez garela gazte. Nio indino txartela deko danez, belaunaldi horrek. 28 urte artekoekin aritu zarete, gehien bat, ez? Gehien bat, bai. Guretzako gazteok ere 30 urtera arte badira, baina bai, gure belaunaldirako garrantzitsua da eta badakigu menpekotasun bat daukagula, eta horregatik gure genuena zen gure harreman hori birpentsatzea eta etorkizunera begira, imaginatu nola gure dugun izatea. Zein kesta hortan galdetu duzu esate baterako telefonoa, segapotoa, abioi moduan, alegia koberturarik gabe, estaldurarik gabe eta izan ezkero, asmatuko altzen nuke bizitzen, eta 95 esan du ezetz. Horrek da, 10-tik, 8 esan du,
Bai, nire mugikorra esan dute, nire mugikorra beharrezkoa da, nire egunean egiten ditudan gauzak aurrera eramateko, ez? Eta zaila izango litzateke eurentzat amatatzea denbora luze batez. Bai, zelautik iruk esan dute, beraien bizimodua kaskarragoa litzatekela internetik gabe. Bai. Bai, azkenean interneterekin jaiotako belaunaldia gara, internet da gure eguneroko tresna, eta, klaro, ez dugu bizitza imaginatzen interneterik gabe. Karo, ze bat izan diteke ez, ikasketetarako, lanerako ez, guk horrek ere gaur egun egiten dugun aurrereko gauza da, interneten sartu, bilatzailean, eta hola. Aixialdia. Aixialdia hori izatera ni joan, ez da, edo baitak iza harremanak ere. Ze harremanak ere gaur egun askotan ala saretzen dira. Eta besteak beste, ikusi dut, 160ak esaten duela, kostako litzaiokela internetik gabe hainbeste jende ezagutzea. Bai, claro, azkenean interneta edo gure sare sozialak aukera eman digute jende gehiago ezagutzeko eta gero bai gure harremanak mantentzeko, ez? Pertsona horiekin, eta uste dut hori ezinezkoa izango litzatekeela interneterik gabe. Gainera justo hain oso dispertsatuta gauz, Euskadi mailan, Espainia mailan eta nazioarte mailan nik lagunak dekodaz, ez da munduko leku askotan, eta eurekin harremana mantentzeko beharrezkoa zait. Nik ez doaz gutunak idazten eta, bueno, bestera batekoak idazten dira, eta hortara ere moldatu behar dela. Ze oraintxe, zaharrunoek, ja urte batzuk ditugunok esango dute. Karo, hainbeste denbora eskintzen badiote teknologiari, konexio digitalari eta beste nunbaitetik lapurtzen ari dira denbora hori. Hor azkenean zeri kentzen diozun, zeri emateko. Eta gazteek ere aitortzen dute, iaia erdiak aitortzen du, baietz, nolabait ere badela denbora hori, sareari edo interneti edo teknologiari eskintzen diona, bere bizitza errealari lapurtutakoa, ez? Bai, nik uste dut ikusten dugula teknologiaren alde ona eta sortu ditugun harremanak eta informazioa eta hori guztia ikusten dugula, baino egia da teknologiak sortzen dauen dinamika askotan hor mantentzen zaitula eta beste gauzak egin beharrean hor zauzela, ez? Etzean mugikorragaz, orduan bi aldeak dauz. Eta etorkizunera begira, harreman hori nola orekatu aldugun pentsatu dugu eta uste dut hori dela garrantzitsuena. Bai, zintzotasunez aitortu dutela gazteek, ez? Konstiente gara, hemen badagoela gai bat, arazoa izan daitekena edo ez, izan badituelako bere alde onak eta alde txarrak. Eta bizitzan oro har bezala horre oreka izango da kontua, ez? Hori da, bai. Eta aitortzen dute haiek askok eta askok estresa ere sortzen duela horrek, ez? Azken finean, izen bat ere hor badelako, ez? Oain ja ezagun egin dena, lomo, ez? FOMO, buruan horten elken, FOMO, ez? Da, zerbait galtzen ari zarenaren sensazio hori, ez? Ingelesez fear of missing out, bai. Da, beldurra, gauza galtzeko, ez? Azkenean, badeko gauza pilo eskura, oso gertu eta oso erraz kontsumitzeko eta jakiteko eta entzuteko, eta horrez hauzenean, beti pentsatzen dozu ze gauza gertatzen ari dira eta ni ez naz konturatzen edo ni horren parte ez naiz izango, ez? Eta horrek, antsietate edo estresa sortzen du, baino hori, beti ere oreka hori bilatzen, admititu behar dugu gure bizitza edo gure bizimodurako beharrezkoa dela teknologia, baina orekatu behar dugula gure harremana. Eta jakiteko hain zuzen ere, zenbaterainoko estresa edo zenbaterainoko menpekotasuna edo duzun zuek esperimentu bat jarri duzearian. Hau da, anaia handiaren gixako bat. Baina norberak egin beharrekoa baldin eta nahi baldin badu. Zuek egin dituzuek gazte batzuk aukeratu, haiek beraien esperientzien eta bizipenen berri ematen dute aipatutako plataforma horretan, baina gero norberak ere etxean egin dezake 21 eguneko saiakera. Ze adituek beti diote 21 egun behar izaten direla ohiturak aldatzeko, ez? 3 aste. Hori da, bai. Gure, pasan hilabetetan 12 gazterekin egin genuen prozesua, 21 egunez, egun bakoitzeko froga ezberdina, zure teknologiarekiko harremana hori, birpentsatzeko gitzienez, eta orain posible da, etxeetatik, zure etxetik, hori, esperientzia hori bizitzea, ez? Izena eman thefuturegame.org plataforman, eta helduko zaizkizu froga horiek, eta zure etxean egin aldituzu, eta ikusia nola ikusten zaren. Ikusi dezagun adibidez, iruditzen baldin bazaizu, Paula, lehenengo eguna nolakoa izan zen, ez? Lehenengo esperientzia nola izan zen, hementxe, bideo. Guaintxe bertan egia esan pixkan nervioso, ez? Ez dakit oso ondo zer itxoiten digun 24 egun hauetan. Zenean aukera hau izan dugu, eta aukera hau aprobetzatzeko urduri baino bai emozioakin. Orduan, pozik. Den genien ez genekien oso ondo, zer espero zigun, baina,
bazelako, seguramente, haiek lehenengo aldia, hainbesteko denbora luzez, gai honi eskentzen ziotela tarte bat, hausnartzeko eta pentsatzeko. Bai, eta gainera justo egun horretan elkar ezagutu ziren, eta orduan hor emozio handia zegoen, ez? Gainentzeko partaideak ezagutzeko emozio hori, eta hori esan duzuna, azkenean lehenengo koguna zan, eta gainera guk ez genien kontatu zen izango zen prozesua edo frogak, egun horretan bertan ezagutzen zituzten, ez? Eta hor bazegoen batzuk esaten ziguten, ni hor ekiditu behar izana sobreak irekitzeko nire etxean, ez? Eta egunean bertan irekitzeko sobrea orduan irrika hori bazegoen. Bestetik bilatu zen dituzten profil desberdinak ere, pixka bat gizartearen isla izango zirenak, ez? Jatorri desberdinekoak, ez? Adina bataz bestekoak, bizilekoa ere desberdina dutenak, ondorioak ere benetakoagoak izan zitezen, ez? Bai. Eta teknologiaren harremana ere ezberdina zan. Batzuk asko erabiltzen zuten teknologia, beste batzuk gitziago, lanerako, aisialdirako, orduan horbe anistasuna zegoen. Eta janorekin harremana nolakoa izan zuten, ze bigarren egunean hor jarri zen dituzten janorekin harremanetan jano zein den, zuen inteligentzia artifiziala edo, ez? Bai, gure adimen artifiziala da prozesu osoan zehar, eta apur bat prozesuan gehiatzen ditu, ez? Amabi partaideak. Eta nik uste dut azkenean apur bat berarekin harreman estua lortu zutela. Eta nola baiteko, ez dakit lotura edo harremana, ez? Lortzen dozula adimen artifiziala izan da ere, hor badago zer. Bai, saio honetan ere aipatu izan dugu, ez? Chat GPT-ekin eta gaur egun, inteligentzia artifiziala gure bizitzako esparru desberdinetan ere sartzen ari dela, eta elkar bizitza horretan ere segurazki ikasi beharko dugula, ez? Azken finean, esperimentu hau bada ispilu bat, ez? Eta horregatik 3. egunean, zuek ispilu aurrean jarri zenuten jendea, eta esan zinuten, zuen nortasun digitala nolakoa den, ez? Ze irudi bat bada guk errealitatean ematen duguna, eta beste berriz saretan ematen duguna, eta begira 3. egunekoaren berri. Galdera handi bada, euskerak ere mundu digital honetan ze leku dakan, ez? Hori ere badalako gure kezketako bat, ez? Azken finean, euskerak ere ze presentzia daukan hemen jakinda, teknologiaz eta albakoetaz ari garenean, askotan hizkuntza nagusiek izaten dutela pixurik handiena, ez? Bai, eta gainera guk ere, gure hizkuntza euskara izan da batzutan, gure mezua hobeto helalasteko edo gehiago edatzeko gaztelera edo ingelesa batzuetan erabiltzen dugula, eta hor bai egon zela hausnarketa bat, ez? Zergatik ez euskara, zergatik gaztelera edo ingelesa, eta nola egin aldugu, nola sortu alditugu euskarazko harremanak sare sozialetan. Eta kalean guazenean, gero eta goiko hau da irudia, jendea ikustean mobilarekin, lehen belarriaren parean, eramaten zuen mobila jendeak, gaur egun berriz askotan aurrez aurre, ez? Bideoak edo grabatu bat dilako, edo hori da, edo bestelako kasko modukoekin edo, baina hortan ere jarri dituzue, 4. egunean, eta kaletik ez proposamena egin diezue, pasia dezatela kaletik, mobilik gabe, aber nola moldatzen diren. Sarrera política. Apa equipo, zelan. Nada, aquí conexión Edimburgo, un poquito paseando por las calles del centro y nada, solo quería hacer un poco la reflexión de que aquí estoy por el medio, que hay algo de gente y tal, y voy hablando por la calle, al móvil, parezco aquí... Jende zinguratuta dago, baina mobilari hizketan, ez? Azkenan paradoxa hori ere badelako, ez? Ondoan daukazunarekin hitz eginez, eta aparatuarekin, ez? Bai, azkenean, harremanetan zauz ere, ez da beste harreman mota bat, beste jende batzurekin, baina bai, batzutan ahazten ditugu, gure inguruan ditugunak, eta igual gehiegi gauz gure mugikorrarekin, eta justo proga honetan hori izan gure helburua, ez? Egunero egiten duzun pasioa, egizu baino mugikorrik gabe, eta berze gauza berri, aurkitzen dituzun zure bidean. Izan ere esan dugu etorkizunari begira jarri zaretela, baina hortarako batzuetan ere komenigarria da nondik gatozen, iraganari ere begiratu diozue, eta bapatean esan diozue. Imaginatu, bizitzarela 1878 urtean, alegia. Ez elektrizidaderik, ez ezer etzegoen urtean. Ez? Hori ja izango zen, bai distopia bat, askotan distopikoena etorkizuna iruditzen zaigu, baina iragana berare nahiko distopikoa izan daitekela, ez? Bai, eta esaten ziguten, eske ezinezkoa zait, nire lanerako
jo behar dut nire ordenagailua, nire dana, eta esan genien, bueno, lasai, behar egin behar dozuena egin, bai, bueno, gainontzekoak saiatu ez erabiltzen, eta batzuentzat izan zen esperientzia oso txarra, eta beste batzuentzat izan zen apur bat deskonexion eta egun lasaia eta holan hartu zuten. Eta hola bizi zaikikela deskubrituko zuten, ezta? Bai, edo gitzien ez denbora alditzuak bilatu behar dituzula apur bat deskonektatzeko eta lasai egoten. Balio izan duela azken finean esperimentu honek beste baten azalean ere jartzeko, ez? Eta horrek ere pentsatzen dut empatia ere handi xamarra lantzen duela, ez? Ze ari gara, bai, gazteak, teknologia eta ezin ahaztuko dugu badela ere herri hontan, gizarte hontan zati bat non teknologiara iristerik ez duen, baliabide ekonomikorik ez duela edo besterik gabe preminik edo sentitzen ez duelako, edo akzeso hori ere zailagoa delako, edo adin bateko jendea ere kostatzen zaiona, ez? Eta, bueno, horrek ere balio du empatia hori lantzeko, ez? Bai, guztiz, hor azkenean ikusi behar dugu, ez? Oreka hori ere gure inguru sozialetan bilatu behar dugula, eta teknologia gaur egun ez dagoela guztion eskura gitzien ez bardin, baina baita ere beste pertsona baten azalean jartzearen eragiketa horretan, egin genuen bat izan zen dibertsitate aniztasun funtzionala daukan pertsona baten azalean jartzea, eta ikustea nola teknologiak eurentzat oso garrantzitsua diren, eta nola euren eguneroko bizitzetan laguntzen dieten. Eta hor bai, egon zan oso aurrerketa polita ere, esanez, bueno, bai, gure kasuan igual eskura dekogunez eta egun guztian erabiltzen dugunez problema izan daitekela, baina beste batzuentzat, super baliabide, super potentea eta super polita. Hori da, ari zarete pixkanaka zuek, ariketa horiek eta egunero saretzen, ez? Eta sarean hortxe topa daitezke, 10. gaude, dagoeneko ja pixkanaka 21. helduko gara, baina ondorio batzuk ere dagoeneko bildu dituzue, eta iruditzen bazaizu Paula, haien ahotik entzungo dugu, ea ze ondorio atera duten esperimentu honen ondoren. Bueno, nik uste dute, igual ondorio handiena izan dela dudarik gabe egunero daukadan dependentzia. Osea, teknologiarekiko dependentzia hori, ia ezinezkoa dela horretaz aldentzea. Egia da, orintze bertan, ohitu garela inbeste teknologiarekin egotera, ze ez dakigu hori barik zelan egin gauza batzuk. Orduan, bai, gure artean komentatu izan dugu, zelan batzuetan saiatu garen hortik deskonektatzen eta zelan horrekin teknologia barik gauzak egin. Konpromisoak agula gaur egungo gizartean zehose aportatzeko, ez? Gaur egungo etorkizuna ikusteko nolakoa izan behar duen gure buruari eta gure inguruko gaztiari, bai gizarteari entzuten. Horixe, konpromisoa dugula, eta hori bukatzeko iruditzen zait Paula ondorio politia dela, jakinda gaztei askotan leporatzen zaila, beren buruari edo bere zilborrari bakarri begiratzen diotela, eta nik uste dut hemen ikusitakoak eta entzundakoak entzunda, badagoela kezka bat ere, eta esperantzarako badagoela motiborik, ez? Bai, total. Gu kontziente gara, gure etorkizuna pentsatu, amestu eta sortu behar dugula, eta uste dut hor gazteok ahots oso garrantzitsu bat daukagula, eta gainera konpromesua dagoela gure partetik, eta gogoak baditugula gure ideiak elkarbanatzeko eta etorkizun hori sortzeko, ez? Eta azkenean hori da gure, nahi duguna hori da. Beti egiten dugu divertigarria, baina nahi duguna hori da. Gazteon ahotsa kontuan itzatea etorkizun hori marrasteko. Ze moduan uste dut asmatu duzuela, bete-betean erakargarria da, estetika ere oso nabarmena, nondik nora dijoan, eta horixe, gonbidapena, gazte txartela oraindik baldin baduzue, alegia gazte baldin bazarete, sartzeko The Future Gameen, eta zuek ere egin dezazuela proba, ezta? 21 eguneko proba hori. Hori da, hor da gonbidapena. Eskerrik asko, Paula, estimatuta. Zuri, eskerrik asko. Badakizue saio honetan arreta berezia jartzen degula argazkilariei ere, gustatzen zaigulako euren lanaren berri izatea, eta horretarako aitzakia bilatzen duguna da, aktualitatearen errepasoa guk geuk egin beharrean, beraiek egin dezatela, asteko albisteak izan direnen ze argazki aukeratuko luketen, eta gero euren argazkiak erakusteko. Gaur, lagun bat dugu, Maria Otxandiano. Bera gainera baditu bi afizio, argazkigintza eta antzerkigintza, eta biak uztartzea ere lortzen du, bere lanen bidez.
argazkia erretrato bat da. Erretratu honen aurrean jarri naizenean erretratuaren eta nien arteko desafio egoera batera eraman nau. Normalean erretratu bat ikusten dudanean pertsona horren bizitza historia imaginatzen hasten naz. Eta gainera, ikusten duzun bezala, teknikoki oso argazki ona iruditzen jata. Naz, zure beltzaren defendatzaile amorratua. Zeni pentsatzen dut zuri baltza irudia indartzen duela. Aukeratu dudan bigarren argazkia hauze da. Zergatik aukeratu dudan, ze lehen bizi ikusi nebanean, esan neban, ostras, zer da hauze, ez? Argazki hau ikusi dudanean, atentzioa eman dit, neure buruari galdetu dotzat, baina zer da hau, txip bat, marrak dauz, eta azkenien zer da, Las Vegasko airetik ataratako argazki bat, ez? Aukeratutako hirugarren argazkia, hotzari buruzko argazki bat da. 3 plano dauka, argazki hau zen, lehenengotan ikusten duzu pertsona hori, oinez doana. Gero pertsona horren inguruko zuaitzei erreparatzen diezu. Baina benetan hotza egiten dauela konturatzen zara kableko izotz kandelak ikusten duzunean. Lehenengo dago pertsona, gero pertsona hori dago batuta zuaitzakin, bigarren planoa izango zen zuaitzak, eta hirugarrena, kableak, izotz kandelakin. Nire lanan arteko lehenengo aukeratutako argazkia, nire lehen bakarkako erakusketaren kartelaren argazkia da. Cartier Bressonek esaten zuen moduan, une erabakigarria izan zen. Hemen dator nire argazkia pentsatu nuen. Argazkia guztizgarria da, ordenatua, lerroek, mantza baltz bat batzen dabe, eta gainera mantza horrek zuzenean begiratzen dozta. Eta niretzako txuriri beltza nire hizkuntza fotografikoa da, niretzako irudia indartzen du. Nire lanetan aukeratu dudan bigarren argazkia, Bambalinaz argazkietariko bat da. Antzerkian harinaz, banarte antzerki taldean, niretzako oportunitate bat da argazkiak ataratzea. Argazkilariaren eta nire begira dagoen pertsonen arteko jolasa, eta badaki argazkia egiten ari natzakola. Estetikoki argazki garbia da. Berrido lerroak, argi dago bezauki patio bat dala, Bambalinak argazki proiektuaren jarraituko dut, antzerkian ere aritzen naz, jarraituko dut argazkiak ataratzen. Gero bedaukat errebonbiloak, Elorri Urriaren lehen domekan ospatzen den jaia da. Jaialdi horren bizi ikuspuntua, bizi modua zelan ikusten duten publikoari, jendeari helaraztea. Eta bukatzeko Sudan. Proiektua landu. Joan den abenduan egon nintzen Sudanen oporretan. Sudan izen da niretzako beste abia puntu bat, jarraitzeko argazkiarekin, ez dut nahi argazki exotiko sorta hutsa izatea. Ez zer ataratzea argazki horretatik nahi dut. Argazkitik gauza asko ateratzen delako eta argazkiek mugimenduan baldin badaude, orduan zinea bihurtzen da eta zinetik ere gauza asko atera daitekelako, ze hori da zinemak daukan gauzariko berenetako bat ez da, zer pentsa ematen digula, eta halako pelikula dexente izan dugu aurten, bintzat Espainiar estatuan, eta bihar jakin beharko dugu, hoien artean zein den obrena, Ander Barina Garramenteria, Arratsaldeon. Arratsaldeon, Urko. Gero kininak hemendik kanpo egingo ditugu, ze hemen egiten baditugu, gero gaizki geratuko gara batere asmatzen ez badugu, eta orduan hemendik kanpora egingo ditugu, baina zu biharko plana izango duzu. Nik etxetik ikusiko ditut, eta... Palomitak hartuta, krisketak hartuta, edo... Ez dakit horren beste, baina bada bihar Goya sarien azkenengo edizioa espatuko da Sevillan, eta hori dela eta itzaki hori hartuta, ona ekarri nahi izan dugu apur bat, errepaso labur bat, ez? Goya sariak zer diren ulertzeko, euskal uztak zer eman digun ezagutzeko, gainetik bada ere, eta ikusteko beste toki batzuetan ze beste Goya sari dauden. Oso egokia planteamendua, ze ikusita izenak berak beti deigarri egin zaigu, berez margolari baten izena duela sariak, eta hori behar badare azalduko diguzu, baina hortxe historia, nondik hasten da Goya sariak. Zer dira Goya sariak? Izan ere, Goya sariak, esan duzun bezala, Espainiako Arte eta Zientzia Sinematografikoen akademiak ematen ditu, eta akademia hau
zinema munduko profesionalek osatzen dute, ez? Espezialitate ezberdinetako profesionalek osatzen dute, eta hauen lana saritzea du helburu, ez? Gala honek, azken finean, promoziorako elementu bat gehiago da, baina kategoria ezberdinetan, kategoria horiek sortu zirenetik gehitzen, aldatzen joan dira, eta beste toki batzuetan ere zabaldu dira debateak, ez? Adibidez, aktore emakumezko eta aktore gizonezkoena batzearena, Donostiako Zinemaldiak autu egin zuen, Goya sarietan ordea. Oraindik eusten zaio, banaketa horri. Honen atzean dagoen arrazoi nagusia da, aktoreak direla behar bada profesional horien artean ezagunenak. Glamurra jartzen dutenak, eta galek beti behar dutela glamurretik ere apur bat, ez erakargarriago. Azken finean, telebista saioa ere badirelako, ez da. Ikusiko dugu, esan dudan bezala, hau Espainiako Akademiak antolatzen dituen Goya sariak dira, baina hau ez da berez ideia propio bat, baizik eta beste toki batzuetatik hartukoa, ez? 1929an ezagunenak diren sariak edo Oscar sariak... Horiek dira toparen topeko. Hori da, Ameriketako estatu batuetan sortu zirenak, ondoren 56an Mexikon Ariel sariak, BAFTA sariak ere ezagun egingo zaizkigu agian, 1927an Erresuma Batuan sortuak, Lola sariak, hauek berton ez dira horren ezagunak entzutez behintzat, baina Alemaniako Zinema Akademiak 1931an sortu zituen, David de Donatello, italiarrak, hau behar bada ezagunziago egingo zaigun saria, 56an, 76 arte Frantzian ziren sortu Cesar sariak, hauek bai ezagunak, Ipar Euskal Herritarren bat ere egon izan da nominatuta, Goya sariak 1987 urtean ospatu ziren lehenengo aldiz, eta Gaudi sariak ekarri ditugu, azkenak horixek 2009 urtean Kataluniako Zine Akademiak ematen dituen. Falta dira Euskal Herrikoak. Oraindik ez dago. Aurki dauzkagun, ez da? Goietan, 1987ko martxoaren 17an, Madrileko Gran Biako Lope de Vega antzokian hasi zen, askoz gauza txikiagoa zen, sortu berri zen akademia, oraindik ere profesional asko, hori da, profesional gutxi zituen, eta urtengo edizioan bai, 37. edizioa, Sevillako Fibes Kongresu jauregian ospatuko da, bihar, hain zuzen ere. Ze urte batzuk badira Madrildik ere atera zela, ez? Hori da. Madrilen izaten ziren beti, ez? Bai, eta joan dira Malagara, joan dira Sevillara, egon dira hainbat tokitan, eta aurtengoa Sevillara itzuli da berriz, Antonio de la Torre eta Clara Lago izango dira aurkezleak, biharko gala horretan, ez? Nola funtzionatzen dute? Lehenik eta behin, hautagaiak daude, hau da. Goietara aurkeztu egin behar da. Ekoiztetxeak dira aurkezten direnak. Ekoiztetxeak hartzen ditu profesionala kategoria ezberdinetan, eta kasu honetan, aurtengoak 2022ko urtarrilaren batetik, 2022ko abenduaren 31 bitartean, 7 egun jarraian zinemaretoetan egon diren Espainiar nazionalitatea daukaten, Espainiar estatuko nazionalitatea daukaten, pelikulak hautagai bihurtzen dira. Eta hautagai bihurtzen dira hainbat kategoria ezberdinetan, ez? Pelikula bera eta gero bera osatzen duten lantalde ezberdinenak, ez? Makillajea, aktoreak beraiek, soinua, argazki zuzendaritza, eta norbanako horiek 16 urtetik gorakoak izan behar dira 2011az geroztik. Orduan, badaude... Bestela beti tentazioa zen aktore lanetan edo, ez? Aktore berriaren kategori... Aktore berri horren Pablo Erburutik hasita... Secretos del Corazonen gatik, ez? Juan José Ballesta, badaude... Berriro gertatuko ez direnak, ez? Hau da, 16 urtetik berako Goya saridunak oso gutxi dira, eta hemendik aurrera ezinezkoa adibidez gertatuko da. La Maternalen kasuan, Sandra Kilezek irabazi zuen Maskorra Donostian, baina ezin izango da hautagai izan. Ez titulako 16, hori da. Zituen behintzat aurkezterokan, ez? Eta hortik, hautagaitza horietatik nominazioetara joaten gara. Hauxe da pausu saiena, ez? Jendeak normalean Instagramen jartzen du ez dakizen bat hautagaitza. Bueno, hautagaitza da, kapazak izan garela ezaugarri horiek beteta formularioa ondo betetzeko, baina zaila, ematen du bere lana, baina nominazioa lortzea da zaila, ez? Claro, eta hor nominazioetarako bai behar dula bakarren batek aukeratzea horiek. Hori da, 4 baino espait ziren aukeratzen orain arte, film honenaren kasuan 5 ziren, eta aurten, nobedade nagusia behintzat, izango da, 4 nominaziotik 5 pasagarela kategoria bakoitzean, ez? Denetan. Hori da. Eta euskal pelikulak errepasatzera goaz. Film honenaren sarirako nominatuta daukagu 5 lobitos, Alauda Ruiz
Gatuaren pelikula. Animaziozko film honenean, Lakiz Beltza bi Ainoa, Fermin Muguruzak zuzendua. Unicorn Wars, animaziozko film honenaren sariaren lehian ere arituko da, eta euskal partaidetza daukan koproduzio bat ere bai, Los Demonios de Barro animaziozko film honenaren kasua. Ongi hori gogoraztea, ze hartaz uste du gutxitxo hitz egin dugula bai, bestetaz berba da bai, baina behira, Los Demonios de Barro. Hori da, Baske zinema dago euskal ekoiztetzen artean, eta hauek sari nagusirako edo euskal hautagaiak. Cinco Lobitosek bakarren bat ekarriko du, seguro. 11 nominazio ditu, Cinco Lobitosek, eta tartean, film honenarena, emakumezko aktore protagonista Laia Costa, egongo da, aktorez protagonistak, Ramon Barea, lehenengo aldiz, uste dut nominatuta dagoela. Eta urde mordoxka batean izango zanba pelikuletan, eta orain arte alakorik ez zuen. Eta Susi Sánchez, aukera asko dituena, ez? Andraskoak aipatu ditugu lehen saioan, ez? Egon garamente estigantzak entzuten, eta Andraskoien inguruko pelikula unkigarria da, ikusi ez paduzu gomendatzen dizudena, eta hori, aktore berri honena, Arabarra, Mikel Bustamante, gidoi original honena, Alauda Bera, argazki zuzendaritza Jon Díaz Domínguez, muntaia honenarena Andrés Gil, ekoizpen zuzendari honena Maria Jose Diez, eta soinurik honena fase ezberdinetan Asier, Eva de la Fuente, Roberto Fernández izango ditugu. Baina, 11 hauek, film honenaren sari hori nork zeintzuk diren beste filmak ere. Eta aurten beste urte batzutan nabarmenago egoten da, baina aurten oso lehia zaila dago. Hori da. Asbestaz. Danak ere, niri gutxitan bezala, danak gustatu zaizkita aurten. Eta hori ez da askotan gertatzen. Asbestaz da 17 hautagaitza dituen pelikula, hor bateren bat joango da. Ekoizpen zuzendarian badaukagu Carmen Sánchez de la Vega, Trujillon jaioa, Donosti hartua, eta bera ere euskal representazioa edo izango da. Vale, ondo. Modelo 77 Alberto Rodríguezena 16 hautagaitzarekin, 5 Lobitos 11, Alkarrasek beste 11 ditu, Berlinen egon zen, Carla Simón hor dago, pixua edo favoritoen artean egon liteke, baina horrekin ere postuko gara. Horrekin ere postu beharko, eta La Maternal 3 nominazio dituena, ez? Hauek arituko dira, kategoria zailena den horretan, hau da, aurtengo film onena zein izango den lehia horretan, ez? Eta horra arituko dira, akademikoak, lehen esan dugun bezala, izatez, elkarte pribatu bat da, gutxi batzuk daukate bozkarako aukera, eta hor, ez da zertan bat etorri hori gertatzen da kazetarien kritikarekin eta jaialdietako sentsazioarekin, ez? Ez duela zertan bat etorri, gero, publikoari zein gustatuko tezaion edo... Gero xestra ere behar dugulako, Horixe da. Ikusiko dugu hor zeinek eramaten duen... Horixe da. Eta ezin aipatu gabe utzi, Euskaldunez ari garela, oraindik estrenatzeke da. Irrikitan gaude, baina... 7 egun egon da zinemaretoetan, bestela ez litzateke egongo. Baina, estreinaldi teknikoa ere onartzen da, ez? Ez da zertan izan estreinaldi nagusia hautagai izateko. Gehien txunok oraindik ikusi gabe, 5 nominazio, eta aukera desentekoak batzuk ere baita. Hori da, nominazioetan aipagarria gidoi egokitu honena Paul Urquijo Alijok berak idatzitako gidoia, jantzi diseinu honenarena Nerea Torrijos figuringilearena, aukerak izan litzakeena, efektu berezionenak, Jon Serrano eta David Eraz, Alive VFX-ekoak, jatorrizko musikarik honena Aran Calleja eta Maite Arroeta Jauregi Mursego, eta abesti honena ere, eurek Paulen letrarekin ondu duten abesti hori, ez? Bazen bat buru handiek hartzen dituzten? Ia, baten bat, egon liteke aukera behintzat. Eta 2 nominaziorekin, zuro, zuzendari berri honenarena, Mikel Gurreak, zail daukan arren, eta... Gaudi sarietan ere izan zen, ez? Horixe da, eta emakumezko aktore protagonista, Biki Luengo, hautagai dago, bera ez da katalana, baina pelikula ekoizpena behintzat, euskal ekoizpena ere bada, ez? Eta film laburretan ere, euskal usta handia daukagu, hori da, Esti Urrezolaren Kuerdas, fikziozko film laburronena, Loop animaziozko film laburronena, eta dokumentalean ere Maldita Love Song to Sarajevo Kanaki filmsena, ez? 3 generoetan badaukagu hautagaitzarik euskaldunon artean, ez? Eta garaikurra, ezkero danak jabetuko ziren, hementxe badugula bat. Hori da, garaikurrari buruz hitz egingo dugu, lehenengo garaikurra Miguel Ortiz de Berrokalek diseinatu zuen, 15 kilo pisatzen zuen, eta bazeukan, ez? Goiaren busto horrez gain,
bazeukan alnan zeluloidezko rollo baten edo karrete baten txertatuta, ez, bertan, eta desmontatzen zen, eta kriston burutzarra zen, ez, izan ere, izena ados jarri ziren edo, eta beste zinematografia batzuetako adibideak ikusita, erabaki zuten Goya jarriko zela, ez, eta oraingo egungo burua, Mariano Bellurrek... Arintxagoa, beti esaten dute pixutxoa da, baina arintxagoa da, ez? 2 kilo eta erdi, 3 kilo inguru horretan omen dago, eta Mariano Bellurrek 1902an eginiko bustotik abiatuta dago, Goyaren aurpegi hau, ez? Hau Xanti Salvadorren Goya saria da, hemendik eskerrak eman nahi dizkiot, utzi digulako. Gero itzuli egin barko dugu. Gero itzuli egin barko dugu, ez da gurea eta. La Trinchera infinitagaitik irabazi zuten, Iñaki Diez, Alasne Amestoi eta Nacho Royo Villanovarekin batera, Moriartien filma izan zen, hemen txeitugu, Moriartiak. Eta Moriartiez ari garela, aipatu gabe ezin utzi, Goyen historian oso berezia izan den Handia filma, ez? Izan ere, Handia filmak 13 nominazio izan zituen eta 10 sari irabazi zituen. Iaia, kategoria tekniko guztietan sariak hartutakoak dira. Soinuan ez, soinuan La Trinchera infinitara arte itxaron behar izan zuten, etxera ekartzeko. Eta ikusi beharko dugula urten zeinik eramango duen. Eta hori kontatzeko hemen gu egongo garela. Euskal Herrira baldin badatorralakoren bat poztuko garela, baina noski, bukatuko dugu hartu gabe. Bestelakorik hartuko ez dugunez. Aurkezle honenaren saria da. Eta zuriko laboratzaioaren arena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Estimatuta dago eta irabazten duenak irabazten duela, gu hemen izango garela. Datorren astelenean ere, ordura arte txintxibili, eta ongiza. Agur, eskerrik asko.